Bueno, unai esati du aspaldi zinula, nik aspaldi xamarren nintun, atza bukatu nintun, a ber, ez da egin. Ez nahi, oso horrekin nahi izan, txapek eta eurkuz jarritu dut, eta ber, usatzen ezkizan. Txapelketaren urtea dela gauza nabarmena, jende askori pizten diona bertso zalesena, eta gu berriz egin nahi gure saiorik honena, zuen ardauka meritu latza asko dio bena. Charla.
bakarrik zauzka eta onak egarretio. Ez da doinu bat dian, baina segi da dut honek. Thank you.